Arratsaldeon denoi, ongetorria gaurko osoko bilkurara. Hasten gara lehendabizi puntuakin, azkeneko akta. Barkatu, gaur ez desberdina, bai, zorionez. Bai, urgentzia sartu da puntu bat, ez dugu landu batzordetan, baizik eta beranduago sartu da, eta orduan da, de la facultad del alcalde para firmar la escritura pública de constitución de la Junta de Concertación de Babilonia. Orduan, bidali dugu dokumentazioa mailez bidez, eta gure proposamena izango zen sartzea puntua de urgentzia gai zerrendan, behatzi puntu bezala, eta baina ala ere ez basaizu inporta idoia, azaldu pizka bat gaia nola da prozedura eta gana. Bai, azkenean, dakizuenez, azkenik otsaileko udalbatzan onartu zen Babiloniako eremua garatzeko kontzertazio hitzarmea behin betikoz onartu zen, eta hurrengo pausua izango litzateke jabek kontzertazio juntan eratzea, eta horretarako hori escritura bidez egiten da. Eta azkenean, haiek promotorek orain aste honetan jakinarazi diguteia, dokumentu guztiak badauzkatela prest, eta dena daukate prest escritura publikoa sinatzeko. Orduan, proposatu zioten udalari, ia posible zen, alkatea gaitzea escritura horiek sinatzeko, eta alkatea baita ere udalaren ordezkari bezala aritzeko kontzertazio junta horretan. Eta geneukan aukera bakarra zeia, batzorde informatzailea pasatzeon, legeak araudiak ematen digun aukera bakarra da, udalbatzari planteatzea urgentzia motibatuz, noski, gai zerrendan sartzea, eta horrela kontzertazio junta escritura publikoan jaso ahal izateko. Hori da. Orain buskatzen duguna da sartzea puntuala ez, eta gero, puntua jorratuko dugu, eta bale. Orduan ez dakit erme zeirutzen zezue, PSari? No, decir que estamos de acuerdo, ya que si no se tendría que dejar, no sé, para septiembre, 2 meses. Y es un tema que ya lleva arrastrando tiempo y lo que podamos acelerarlo, bienvenidos sean, por nuestra parte, de acuerdo. Eskerrik asko. Euken, iruditzen zaizue. Ez dakit puntua gero bakarrik urgentziazkoa dago sartuta, ez dakit lehenengo puntu bezala edo bigarren puntu bezala jorratuko degun edo ez, baina, aipamena egiteagatik gure nahia, uste guztion nahi berdina dala Babilonia gunea, lehen etxe bizitzaz betetzea, ez, urgentziaz sartu diguzue puntu hau, eta alkateari eskumena emateko, ados gaude, esan dugun bezala, etxe bizitzaren beharraren gatikan. Eskerrik asko da gurtzane, partetik. Ados bilak esan duten, bi bozarapantzak esan duten bezala, ados puntua sartzarekin, eta noski gero gure aldeko bozka izango dugu. Orduan sartuko duguna da, 9. puntuan bezala sartuko dugu, alkateari almena ematea Babilonia 32, HJE-aren konzertazio juntaren elkarteari escritura publikoan formalizatzeko. Puntua sartzeko bozkatu behar dugu. Orduan, aldeko bozkat 9. puntua sartzeko, aldeko bozkak? Hau batez, eskerrik asko. Orduan, gero jorratuko dugu. Hau esan eta gero, hasten gea 2. puntuarekin, eta 2. puntuan dakagu azkeneko akta onartzea. Erme PS zerbait esateko aktaren ari buruz, ez? Euken, ez da, agurtzane, ez da, orduan ontzat ematen dugu. Eta 3. puntuan dakagu, 3. puntuan alkatetza eta zinegotzi ordezkarien ebazpen berri ematea. Ez dakit, zerbait galdetzeko esateko puntu honetan, ez, Euken, ez da, agurtzane ez da. Hala ere beti bezala, edo zen momentutan, zalantzak edo zerbait nahi behar galdetu, pres gaude erantzuteko. 4. puntuan tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontuak ematea. Erme zerbait galdetzeko esateko ez euken etxe bildu ez da, guk ez da.
Bale. Bosgarren puntuan dakagu 2024ko kontu orokorraren oharpena. Jende horren egon da, ez dira egon proposamenak, galderak, eskaerak edo alegaziorik ez dira egon, orduan onartzen da zuzenean. Idoia zuretzatitza. Hori da, 2024ko ekitaldiko kontu orokorra onartu egiten da, onarpenera ekartzen da, eta bestalde baita ere konturen izan behar, kontu orokorra hau Euskal Auzitegira igorri behar direla. Hori ere jakinarazten da. Bozkatzen. Bai, bozkatzen da. Bale. Bueno, punto honetan zerbait esateko, PSE, Hermes, zerbait esateko ez, Euken? Bai, guk desente daukagu esateko puntu hontan, alde batetik kontu hartzailearekin hizketan egon ginen, kontuen batzorde berezia pasa ondoren, maiatzak 28an, eta errata batzuk zeudela edo helarazi genion. Berak baiezkoa bezala esan zigun, bestalde euskerazkoan datu batzuk falta dira, adibidez lanean dagoen jendearena, hori ere gazteleraz bai zegoen, baina euskerazkoan ez zegoen, eta hori ere zuzentzeko zegoen. Orduan, guri ez zaigu helarazi zuzenduta, ez dakit zuzenduta egongo dan, edo ez dan zuzenduta egongo. Hori alde batetikan. Bestalde, aipamen batzuk egingo ditugu, gastu juridikoak 25.965,73 eurokoak izan dira. Aurre ikusitakoa baino ia 6.000 euro gehiago, hau da 5.665,73. Komunikazioan 28.956,81 gehiago aurre ikusitakoa baino. Birkarga puntuak doain dauzkagu, eta 6.752,51 euro kostatu zaizkigu. Parke garbiketan 15.000 euro zuzendu dira, baino gerakinetara pasa dira. Aur parkeekin ere 10.000 euro zeuden zuzenduta, eta 7.924,85 gerakinetara pasa dira. Estolderian 2023ko 2025 gerakinetara pasa ziren, eta 2024an 158.333,87 gerakinetara pasa dira. Estolderia zikloa digitalizatzea 77.500 euro. Urrestolderia eta argindar horniduran 17.529,21 euro. Informatika harremanak 15.759,54 euro gehiago kostatu zaizkigu. Kontagailuen hornikuntzan 38.476,50 gerakinetara pasa dira. Esnelateko obra 150.000 ziran hasieran, baino 24.254,54 gehiago kostatu zitzaigun. Babiloniako urbanizazioaren bidea ordaintzeko 1.026.906,51 geratzen dira, konprometituta dagoena 343.083,49 ordainduta dago, 1.330.000ko kreditu aldaketa bat egin ondoren. Hau, diru hau miluzetikan jaso deguna gerakinekoa. Herriko argiterian 20.053,20 euro gehiago gastatu ditugu 100.000ko aurrekontu bat zegoenean. Uraren zikloa digitalizatzeko 100.000 euroko aurrekontua, 157.000ko 170.000ko aurrekontua genuen, eta 1.000
gerakina gelditu zaigu. Zabor eduki ontzietan, 10.000ko aurrekontua gerakinera junda, kontuan izan da, zarkituta dauzkagula, batez ere gune zarretan, Urraka, Txoritagain eta San Juanen, ez dakit, ez ditugun erabili. Azken finean, guztira, 2.218.752,32 euroko gerakina gelditu zaigu. Horren, hori geratu zaigu gerakinean, baina 544.355 euro aurrekontuez gain, aurrekontuetan zegoen zifraren gain gastatu ditugu. Kreditu aldaketak 3.127.930,350,000 izan dira. Aurrekontua, hasiera batean, 11.225.000koa, 354.000koa izan da, behin betikoa, 14.533.324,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 3
ebaluazioan, Miraballesen salmenta, 1.160.789,89 izan zen, bai? Aintzatetxitako eskubideak 7.788.786,276 ziren. Ezestatutako eskubideak aldiz 6.557.526. 2024ko ekitaldi kontu orokorretan daudenak 9 eta 70 horrietan. Moduloen salmenta behatzez egintzena 11.284 eurotan saldu zen. Eta lurretaz hitz egiten degunean, gure lurren balioa 11.284.985,10 zen 2023an. 2024an 5.255.616,62 pasa da. 2024ko ekitaldiko kontu orokorretan 6.629.000 eta 9,15 diru sarrerak eduki ditugula jartzen du. Gure amaierako lur eta ondasunen saldoa 11.289.985,10tik 5.255.616,62 pasaz. Eta esan dedan bezala, Miraballeseko salmenta izanik, saldu den bakarra 77.908 metro karratukoa, 1988ko abenduan hasi ziren hartu emanak lursail horrekin, ez? Aipaimen bat egitarren 2001ko abenduan Urnieta eraikiri doain eman zitzaion, eta lurzoru publikoa sustatzeko Urnietaren eta bertako biztanleen mesedetan. 2021ko uztailak 27an udalbatzan lagapenaren baldintzak bete ez zirenez, Urnietako udalera itzultzea erabaki zen. 2022ko urtarrilaren 4ean, alkateak probidentzia eman zuen HIE Miraballes higiezina besterentzeko espedientea hasteko. Alkateak jartzen dunean, Mikel Pagola jartzen du eta gure ustez 2022an Jorge Segurado zen alkatea. Bertan, Xavier Galparsoro Lozano, tasadoreak 2022ko urtarrilak 3an tasazio txostenaren arabera udal arkitekta teknikoak 4.804.418,10 eurotako balioa egiaztatu zuen. Martxoaren 7ko ezoiko udalbatzan onartu zen sozialisten eta EH Bilduren aurkako bozkekin, uztailaren 26an utzik geratu zen, eta urriaren 18ko ezoiko udalbatzan berriro lehiaketara ateratzen da. Uztailak 6ko Xavier Galparsoro Lozanoren tasazio berri batek, urriak 3ko udal arkitekta teknikoaren txosten berri batekin,
3.855.374 eurotako, ia €1.000.000 sei hilabetetan gutxiago dauzkagunak, 2023ko martxoak 22ko lehen kontratazio mailan Excavaciones Peru eta Bajespe Sozial Limitada elkarrekin aurkeztu ziren, eta 3.869.133 euroko eskaintza egin zuten 42 hilabetetan gauzatzeko. 2024ko Otsailak 21ko antolakuntza batzordean eta ondoren Otsailaren 29ko udalbatzan Bajespe Soziedad Limitadaren ordez Promovisa 2000 SL gehitzen da ute batean. Toki erakundeen ondasunen erreglamendua onartzen duen ekainaren 13ko 1272/1986 errege dekretuaren arabera 34 artikuluak aipatzen du 2023ko azaroaren 28ko udalbatzan eta lege bereko 35 artikuluan inventarioen eta balantzen liburuan urtero jasoko dira ondasun, eskubide eta tokiko erakundearen ekintzak eta haien aldaketak, bai eta aktiboaren eta pasiboaren egoera ere. Ekitaldi ekonomiko bakoitzean benetako ondarea zehazteko. Tasazio txostenak kontuan izan da 2022ko kontuetan egin behar zena 2008ko kontuetan jaso dezute lur saila saldu ondoren, naiz eta ordainketa egiteko 42 hilabete dituzten, eta orain arte 1.120.789,89 euro jaso. Abuztuak 28ko 1.273/2009 errege dekretuaren 106. artikuluan, urrengo enkantei buruz, atal horretan, lehenengo puntuak honela dio, lehenengo enkatea utxik geratzen bada, ondasunaren gainean urrengo 3 enkante gehiago egin ahal izango dira, eta lizitazio tasa aurreko enkantearena izango da. Enkante berri bakoitzean 15%raino murriztu ahal izango da organo eskudunaren ebazpen arrazoituaren bidez. Artikulu hau ez da betetzen, 2022an 6 hilabetetan tasazioa ia 20% jetxizelako bigarren enkantean. Hau honela izanik, uste dugu, bozkatuko dugu ezezkoa kontu hauen. Zerbait izateko agurtzen. Bai, guk ez dakagu zalantzak iazko kontu orokorretan eta gure aldeko bozka izango du noski. Zerbait gehitzeko, Herme, bigarren txanda nahi dezu? Ez, euken zerbait gehitzeko? Ez, agurtzen, orduan bozkatzen dugu. Bueno, ez dakit. Esan zu, mesedez. Udalbatzari honako akordioak hartu ditzan proposatzen zaio. Lehena, 2024 ekitaldiko kontu orokorra onartzea, eta bigarrena 2024 ekitaldiko kontu orokorra kontu publikoen euskal auzitegira igortzea. Aldeko bozkak? Kontra? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zigarren puntuan dakagu Arantzubin arrapala mekanikoa jartzeko kontratuaren pleguak onartzea. Hore, atera genuen bere garaian, utxe gelditu zen konkurtsoa, eta orduan ekartzen dugu berriz. Modifikatu genuen proiektua, igotzen da pixka bat aurrekontua, kasu honetan 70.000 euro gehiago inguruan, eta bueno, ekartzen dugu berriz hemen pleguak, antzekoak dira, bakarrik igotzen dela prezioa. Hau jorratu genuen lurraldean, alaren nahi bezu zerbait esan momentu honetan, hau da momentua. Herme? No, como ha dicho el alcalde, quedó desierto en la anterior vez y bueno, esperemos que esta vez salga adelante y se presenten empresas, ¿no?, para la construcción de esta obra que entendemos que es importante para toda la ciudadanía de Urnieta. Eskerrik asko. Erken, ez agurtzen ez zerbait esateko.
Bai, Ermek azaldu duen bezala, gu guretzako proiektua estrategikoa da, eta ea orain hontan lehiaketa aurrera dijoan eta obra martxan ikusten dugun, horten. Eskerrik asko, bigarren txanda nahi duzue, Erme, ez. Bai, bueno, guk aipatzea arren abstenitu ingo geha, bere garaian esan genuen mantenua oso garestia iruditzen zaigula, eta abstenitzen gara, mugikortasun planari baiezkoa esan geniolako. Eskerrik asko, agurtzen azerbe gehiatzeko ez, orduan boskatzen dugu. Horren bestez, honako akordio hauek hartu ditzan eskatzen proposatzen zaio udalbatzari. Lehenengoa, alde batetik kontratazio espedientea onartzea eta bestetik esleipen prozedurari hasiera eman modu ohikoan izapidetuta eta prozedura ireki sinplifikatuaren bidez erabilita. Ondorengo kontratuaren Aranzubi kalean arrapala mekanikoak erekitzeko obrak. Bigarrena, 1.505.653,82 eurotako gastua baimentzea. 2025ko hor jartzen duen partiden kontura. Hirugarrena, txosten honetan aipatutako kontratua arautzen duen administrazio eginte partikularrunen izpideak onartzea. Laugarrena, kontratazioen iragarkia kontratatzailearen profilan argitaratzea, interesdunek 55 egun naturaleko eperen barruan beren proposamenak aurkeztu ahal izan ditzaten. Bosgarrena, kontratatzaileen profilean, memoria justifikagarria eta kontratazio arautuko duten oinarrek argitaratzea, eta seigarrena, akordio hau idazkaritza eta kontu hartzailetza sailei jakinarazte dagokion ondorioetarako. Eskerrik asko, hori da bozkatzen duguna. Aldeko bozkak? Euken? Aldeko bozkak? Bozkatu dezula alde? Aldeko bozkak eta aldetxa dezu eskua. Aldeko bozkak guk. Kontra abstentzioak? Hori da. Zazpigarren eta zortzigarren puntua antzekoa dira, bat langileentzako eta beste kargu politikoentzako. Baina da, igotzea eguneko 0,5 soldata. Zazpigarren puntuan esaten du, ekainaren 26ko lau barra. Ekainaren 26ko lau barra 2024ko errege lege dekretuaren 6. 2b artikuluan aurreko izateko sektore publikoko langileen ordainsarien 0,5ko gehikuntza osagarria onartzea udal funtzionario laboral eta ebentualekiko 2000 esaten duen espedientea. Hau urtero egiten dugu, segun nola azaltzen da Eusko Jaurlaritza onartzen du, hemen egiten dugu antzekoa. Orduan, ez dakit zerbait esateko puntu honetan, Erme, ez da, agurtzen ez da, idoiez basoz inporta irakurtzen dugu erresumen. Horren bestez osoko bilkurari proposatzen zaio ondorengo erabaki hauek hartu ditzen. Lehenengoa, 2024ko urtarrilaren bateko atzera eraginezko efektuarekin Urnietako udalaren zerbitzura ari diren karrerako funtzionario eta bitarteko funtzionarioi ordainsarien 0,5ko igoera gehigarria onartzea 2023ko abenduaren 31an indarrean zeuden kopuruekiko. Bigarrena, 2024ko urtarrilaren bateko atzera eraginezko efektuarekin Urnietako udalaren zerbitzura ari diren behin-behineko langilei ordainsarien 0,5ko igoera gehigarria onartzea 2023ko abenduaren 31an indarrean zeuden kopuruekiko. Hirugarrena, 2024ko urtarrilaren bateko atzera eraginezko efektuarekin Urnietako udalaren zerbitzura ari diren lan kontratudun langileen ordainsarien 0,5ko igoera gehigarria onartzea 2023ko abenduaren 31an indarrean zeuden kopuruekiko, eta laugarrena hartutako ebazpena Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Aldeko bozkak? Hau batez, eskerrik asko. 8. puntuan esan dugun bezala antzekoa da, baina kasu honetan politikoentzako eta dedikazio esklusiboa edo partziala dakagunok, berdina. Ekainaren 26ko 4/2024ko errege lege dekretuaren 6. 2b artikuluan aurrek ikusitako sektore publikoko langileen ordainsarien 0,5ko gehikuntza osagarria onartzea dedikazio duten udal politikiko entzat.
Orduan ez dakit zerbait esateko erme.netan ez zeuken ez da, eta gurtzen ez da. Orduan, ez basoz importa, bai, errore badago. Orduan, igual azaltzen dezu eta... Bueno, ikusten da zuenez, irizpena ez dago zuzen, txosten proposamena eta batzordean erabaki zenarekin ez dator bat. Zen eta hemen errepikatzen da, langileentzat izango baliz bezala, baina berez akordio hau da dedikazioa daukaten udalkideentzat. Bai, orduan ziurtagiriari begira eta aktari begira, udalbatzari honako hau proposatuko genioke. Bai. Lehenengoa, aurreko artikuluan aipatutako aurreikuspenak eta baldintzak bete ondoren, 0,5ko ordainsari igoera osagarri gehigarria aplikatzeko. Barkatu, lehenengoa 2008ko urtarrilean bateko atzeraginezko efektuarekin, Urnetako udalaren arduraldi esklusiboa edo partziala duten korporaziozko kideen ordainsarian, 0,5ko igoera gehigarria onartzea 2023ko abenduaren 31an indarrean zeuden kopuruekiko. Eta bigarren hau hartutako ebazpena Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Hori da zuzenduta. Aldeko bozkak? Hau batez, eskerrik asko berriz. 9. puntuan dakau sartu duguna urgentziaz. Eta kasu honetan, alkateari almena ematea Babilonia 32 HJE-aren kontzertazio juntaren eraketa eskritura publikoan formalizatzeko. Nik uste salduta dagoela, azkenen da baimena ematea alkateari sinatzeko eskriturak eta jarraitzeko garapen prozesuarekin. Orain sinatzen da, eta honekin ja egingo dute reparzelazioa, organizazioa eta bar. Baina ja da, junta kontzertazioan egiten duena prozesuari. Eta hori aurrera emateko, lehen da bizia sinatu behar dugu eskriturak eta bar. Hau esan eta gero ez dakit zalantzak edo zerbait esateko punto honi buruz, Erme? No, bueno, lo que hemos dicho en el punto cuando se ha votado lo de urgencia, ¿no? Que al final, pues bueno, intentar acelerar lo máximo posible. En este caso, haciéndolo así, pues nos vamos a ahorrar 2 meses, que creo que es importante, y creo que en esto estamos todos y todas de acuerdo, ¿no? En el tema de que va a ser vivienda y bueno, y la necesidad que hay de vivienda. Por lo tanto, votaremos a favor. Eskerrik asko, Erme. Bildu duken. Bai, guk ere aipatu dugu leno eta orain esatea, junta honetan hartzen diren erabakien azalpenak emango dituzuelakoan edo jasoko ditugulakoan, lehen bailen etxe bizitzak egiteko ados hau. Eskerrik asko, Gurtzane. Bai, hori da, denok ados gaude honekin ez, alik eta azkarren edo laguntzen badu Babiloniako eremuaren garapena horretan, azkartzeko horreta, uraletikan ondo eta aldeko bozka izango da noski. Eskerrik asko, Gurtzane. Ondo iritzen bazaizue, irakertzen dugu erabakia. Hori da, ondoko erabaki hauek proposatzen zaie udalbatzari hartu ditzan. Bai, lehenengoa, 32 Babilonia HJeko hitzarmen batzordean udalaren ordezkari gisa Jorge Segurado Iriondo alkatea izendatzea, eta bigarren alkateari almena ematea Babilonia 32 HJeko kontzertazio batzordearen eraketa eskriptura publikoan formalizatzeko. Aldeko bozkak? Batez, eskerrik asko. Bale, pues ja pasatzen gara azken puntura, galderak eta eskariak, ez dakit PS zerbait esateko galdetzeko, euken zerbait esateko galdetzeko, horrea. Bai, bueno, bi aipamen egingo ditugu. Bata, Rafael Barkaiztegi Garmendia, 1922 eta 23an Urnietako alkate izan zen, epaile lanean zuzen jardun zuen urte mordo bat herri honetan, eta 1926ko irailaren 29an San Miguel egunez, meza nagusitik ateratzerakoan atxilotu zuten eta espetxera eman zuten. Urriaren 19an bere 17 urteko semea Ondarruko espetxean fusilatu zuten, eta urriaren 29an gauez Andoaingo hilerrian fusilatu zuten bera. Gure ustez, udal honek merezitako omenaldi bat egin beharko lioke San Miguel
egunez. Bestalde, Elizan dagoen erlojua, ondarea eta herriarena izanik, ez dugu ulertu udal gobernu taldeak Elizarekin egindako hitzarmena. Guk diogu konponketa udalari dagokiola. Horretarako behar diren baldintzak jartzea eskatzen dugu errelojua lehenbailen konpontzeko. Eskerrik asko. Bueno, hori nik uste dut aztertuko ditugula bi gaiak eta erantzungo dizuegu. Nik uste dut igual egin dezakegu, ez dakit, igual paz y convivencian batzordean edo bestela bozeramale batean jorratuko dugu, ondo irutzen bazaizue eta hitz egiten dugu horretaz. Eta erlojoarenan azalpena urrengo lurraldeko batzordean azalpenak emango ditugu. Pausoak eman dira aurrealdea eta nahi oso arritzen dugu gozoiek lurraldeko batzordean. Hala ere, bueno, pues badakit Eliza harremanetan dagola Foru Aldundiarekin, patrimonioarekin, eta bueno, pues, berririk eukiko ditugu berean. Bueno, pues honekin bukatzen dugu gaurko udalbatza, eskerrik asko denoi eta uda on pasa.